Egunon, buenos días, bienvenidos a la rueda de Ongi prensa etorriak prentsaurreko honetara. Morir filmaren prentsaurrekora. Une honetan proiekzio berezi bezala dago sartuta sail ofizialean, 75. zinemaldiaren edizioan, eta filmaz hitz egiteko hementxe ditugu sortzaileetako batzuk, ekoizleak ditugu, Koldo Zuazua, eta Balaguer, eta Andres Gertrudis, eta Marian, eta Ana Álvarez barkatu La herida filmarekin, zilarrezko maskorra lortu zuena. Fernando Franco zuzendaria ere hementxe dugu gurekin, urte horretan bertan, epaimaiaren sari berezia jaso zuena La herida filmarekin. Oraingoan, aldiz, Morir filmaz hitz egitera etorri zaizkigu. Fernando, hasteko, kontatuko diguzu pixka bat nola sortu zen proiektua, eta ekoizleek ere bai azaldu dezakete zer egin zitzaien hain interesgarri proposamen honetaz, Fernandoren proposamenaz. Egunon guztioi. El proyecto nace justamente cuando estábamos rodando La herida, yo leí una novela de La Arthur herida, Miller, que es un escritor que me gusta mucho y egiten ari ginenean eleberri oso polit bat irakurri nuen, Morir izena du, oso ederra, eta iruditu izan material egokia zela film bat egiteko. Hor hasi nintzen, idazten, hasieran bakarrik, gero Koral Cruzekin nire gidolarikidea, eta hasi ginen pixka bat jatorrizko eleberritik aldentzen, eta egin genuen bertsio bat gidoiarena, gero errodatu genuena, nolabait bidean geratutako nobelaren zatiak itzuli zizkiguna. Nik uste dut egokitzapena dela, eleberriak gaia oso modu interesgarrian tratatzen duela iruditu zitzaidan, pantailan gero islatzeko, eta horregatik erabaki nuen egitea. Niri gustatu zitzaidana da, Heridako esperientzia oso polita izan zen, oso pozgarria, oso giro ona sortu zen, eta Fernandok beste film berri hau egiteko aukera planteatu zigunean, martxan jarri ginen zalantza hundirik gabe, zen eztabaida hundirik egon inguruan. Fernando oso pertsona zuhurra da, eta oso zentzuduna, eta horregatik saiatu gara alduguna askatasuna handiena ematen, zentzu oso ona daukalako, eta azkenean aurreko lanarekin jarraitzeko eta empatiagatik horregatik sartu gara buru belarri proiektu honetan, eta egia esan oso pozik gaude. Horretaz gain, hainbat erakunderen babesa ere izan genuen, filmaren finantzaketarako, eta horrek albidetu ziguen filma egitea IKA, Eusko Jaurlaritza, Andaluziako gobernua, eta beste hainbat, eta hori esker prozesua errazagoa izan zen Andres eta Marian pensatzen dut beldurra ematen duela, ez horrelako film batean sartzean, ez? Gitoia irakurtzen ez zizuen beldurra eman? Egia esan ez, beldurrik ez, sorte oso ona da, erantzukizuna ere handia da, baina egia esan oso ondo zaindu gaituzte, laguntza handia izan dugu Fernandorekin, Marianekin, eta horrek guztia askoz ere errazago egiten du. Egunon, barkatu, lehenik eta behin, nire ahotsa horrela dago, ez dago bat ere ondo. Egia esan, La herida egin ondoren ez genuen inolako beldurrik, ezagutzen genuen elkar, esperientzia oso polita izan zen, eta Morir filmaren gidoia iritsi zidanean eskerrak eman besterik etzai geratzen, ze halako pertsonaiak iristea behin bakarrik bizitzan sorte ona da, baina bi aldiz gertatzea egia esan zoragarria da, eta eskerrak ematea besterik etzait geratzen. Egia esan, nire hautsa ez dago horrela atzo gauean parranda egin nuelako, horrela geratu zait. Nik eskerrona besterik ez dut, horrelako emakumezko pertsonaien gatik, hain boteretsuak, orain sakonak,
aktore bezala horrelako paperak egiteko aukera izatea zoragarria da. Eta egia esan onaino gehiago ezin dut esan. Hemen galdera bat dugu, egunon, zer moduz filma ikusi, eta gero zenbait lankiderekin hitz egin dugu tratu txarreko harreman bat dela, ez da, ez? Bai, hiltzea da, baina oso ideia maskulinoa da, ez? Badira gizonak, gaixo jartzen dira, eta nolabaiteko tratu txar sentsazioa geratu zaigu. Orduan, niretzat, islatu du zer den bizitza, zer diren harremanak, zer pentsatzen duzuzuk honetaz, Fernando? Bueno, nos interesaba retratar una... Egia esan genuen erakutsi harreman bat, bikote edo maitasun harreman bat, baina ez beti ezagutzen dugun edo harreman estandar hori, romantikoa, inolako utxunerik gabe, inolako akatsik gabe, zuria edo beltza, ez. Guretzat hainbat aurpegi ditu eriotzak, eta hor gauza asko ateratzen dira, onak eta txarrak, bereko ikeria, tratu txarra hori ere ateratzen da, eta hori iruditu zitzaidan interesgarria eleberrian irakurri nuenean. Hor muga oso delikatuan mugitzen da, zergatik gertatzen da, zergatik kanportatzen da horrela, zigortu dezakegu esaten duena, baina baita ere ulertu nahi dugu zergatik gertatzen den hori, oso labainkorra den eremu batean sartzen gara, eta zaila da, ikusentzulekiko empatia hori sortzea, ez? Baina baita ere interesgarria da. Nire ustez, pelikulak baditu utxune batzut, ez dago dudelako ez dago aurrekaririk, ez dago testu ingururik, eta horrek ematen dizu aukera gauzak modu ezberdinean ikusteko, ez? Eta nire ustez, bai, utxune horiek ditu film horiek, ez dakitzuek, badaukazuen zerbait erantzteko, nola landu duzuen. Egia esan, nik inungo unetan ez dut pentsatu gaixotasunaren aurretik tratu txarreko harreman bat izango zenik. Baina bai ikusi dugu halako gaixotasun batek heriotzera eramaten zaituen, hain gazte eta hain azkar heriotzera eramaten zaituen gaixotasun batek maitasuna aldatzen du, bikote harremana aldatzen du, beldurra sartzen dizu gorputzean, mina duzu oinazea, jeloskor jartzen zara, gauza asko elkartzen dira hor. Baina inoiz ez ginen jabetu edo ez zitzaigun iruditu tratu txarreko harreman bat islatzen ari ginenik edo lantzen ari ginenik. Egia esan inondik inora ere. Egia esan interpretazio askorako aukera ematen du, ez? Fernandok erakusten du zerbait eta norberak ateratzen ditu bere ondorioak. Baina guk ez, gure ondorioak ez ziren horiek izan, guk ez genuen horrela landu gure rola. Bai, egunon, zorionak, hiruoi, lan bikaina egin duzu, nik... Pixka bat, denbora elipsiei buruz hitz egin nahi dut. Lehenengoa da Andresen pertsonaiak esaten duenean berak aukeratu nahi duela nola hil, eta badago bere bikotekidearekiko iritzi desberdintasun bat, ez da? Ez dakit eleberriak zer dioen, ez dakit nola tratatzen duen. Oso interesgarria iruditu zait ideia, baina zintzilik geratzen dela iruditu zait. Ze hurrengo elipsian, edo ikusten dugu ja, denbora pasada, ospitalean dago Andresen pertsonaia tratamenduarekin, eta beste zatia da, gauzak oso zail jartzen direnean, terrazako eszena horretan, badu helburu dramatiko bat ikusleari arnasa emateko, tabernako terrazaz ari zara, ez da? Bai. Lehenengoari buruz, elipsiarekin, niri oso interesgarria iruditzen zait, zinemako lenguaiaren zati bezala, elipsia tresna oso garrantzitsua da zinemako narratiban, eleberrian, jarraitutasun bat dago, zentzu horretan, barne monologo bat da, bi pertsonaiena, orduan hemen desberdintasuna handia da, zeguk zinema lenguaian jarri dugu, eta off lenguaia egin behar izango genuke, baina nik hori ez nuen nahi izan. Eta gero ikuspuntua askoz ez gehiago dago emakumearen pertsonaiera zuzenduta.
Baina elipsia niretzat lehen esan dudan zulo edo utxune horiek egiteko baliabide bat izan da, oso interesgarriak da delako niretzat. Eta metamorfosi hori erakutsi nahi izan dut, filmean zer gauza nola aldatzen diren. Terrazako sekuentziari dagokionez, ez dakit muntatzailean naizelako edo zergatik, baina beti izan dezakezu intentsitate maila oso handi bat film batean, baina ez duzu beti oina azeleragailuan eduki behar. Batzuetan altxa egin behar da, gero berriz zapaltzeko. Orduan, tempo horiek manejatzea, eta ikusleak pertsonaiekin duen lotura emozionalak ere egiten du, hor lasaiune bat egotea, inpas bat egotea, behintzat oreka mantentzeko, orekari eusteko filmean. Ze gainera, pertsonaiak ere behar du arnaz hori une horretan. Hola. Bueno, felicidades. Bai, zorionak, asko gustatu zait filma. Nik aktorei galdetu nahi diet, baina baita zuzendariari ere, nola eragiten dizu horrelako errodaje batek? Ze ikustea zaila da, orduan errodatzea ez da zaila, nola, zer eragin duzuengan? Ni saiatuko naiz esaten, prozesua oso luzea da. Fernandorekin asko ensaiatu genuen. Bikote bat eraiki behar dugu, gu ez gara bikotea. Konturatu ginen gureak etzuela balio eta suntsitzeko ariketa bat egin genuen eta errodajera iristean hainbeste aldiz entsaiatu genuen, hain egituratuta zegoen, etzela gogorra izan, baina batez ere aurretik lana egin dugulako, eta lehen ikasitako guztia hortxe islatzen dugulako. Bai, pertsonalki bai da gogorra, zen Marta eta Luis bezalako pertsonai laguntzea gogorra da, ze denbora guztia pentsatzen duzu zuri ere gerta dakizukela. Baina azkenean bizitzak aurrera jarraitzen du eta errodajetik irteten zarenean, saiatu bartzara ez horren gantzatuta geratzen, distantzia bat hartzen eta berrikusten zer egin duzun. Baina tarte batetik eta gainera osasun buruko osasunagatik ere bada guri gustatzen zaigu aktore gisa dena ematea, platoan, setean, baina gero gure bizitzarekin jarraitu behar dugu, bestela ezingo genuke bizitzen jarraitu. Hala ere, oso esperientzia aberasgarria da, gogorra izan arren. Gauza asko ikasteko aukera eman dizkigu, bai pertsonailki, bai bikoteari begira, beti da aberasgarria, eta nik uste dut ikuslearentzat ere bidaia aberasgarria dela hainbat zentzutan. Teníamos una pregunta ahí. Sí, Andrés. Perdón. No, básicamente iba a decir que opinamos lo mismo. Marianek esan dakoa esan behar nuen, gure bizipenak oso antzekoak izan ziren. Bueno, pues sufrí un proceso de egia da, nik sufritu nuela gainbera fisikoko prozesu bat, argaldu egin behar izan nuen gero gizendu, gidoiak eskatutakoaren arabera. Eta bai, egun batzuetan ikusten nuen nere burua eta esaten nuen, ai ama, nora zoaz. Baina sufritu ez dut horren beste sufritu, beste film batzuetan gehiago sufritu dut. Beste film horietan, etzegoen horren beste lan eginda, etzegoen gauzak argi. Nik interprete bezala, antzezle bezala, sufritzen dut gauzak ez daudenean ondo landuta. Hemen genuen hildo argi bat, gauzak oso ondo landuta, gauzak argi, Fernando dugu atzean euskarri, guri laguntzen. Eta egia esan, denbora pila bat entxaiatu genuen hau guztia. 6 hilabete lehenago hasi ginen ensaioak egiten, geratzen, gogoeta egiten, hausnartzen, eta bilatzen, ez da? Bilatzen aritu ginen. Nola kontatu dezakegun hau, alik eta modu honenean. Eta egia esan hori bai izan zen prozesuaren zati gogor bat, baina gero errodajea ez. Hau da, pertsonaiek bai sufritzen dute, baina zuk ez. Tira, hemen koroa pilo bat egin dugu.
Sufritzen duzu, ikusten baduzu, pertsonaiak sufritzen behar duela eta ez duela sufritzen. Andresek esan duenaren arira galdetu nahi nizuen, ikusita Fernandok nola lan egiten duen, agian ez dut uste baietz esango didazuenik Fernandoren lan egiteko modua ikusita, baina bueno, utzi dizue zerbait aldatzen, zerbait ekarpenik egiten pertsonai horrei, berak aurre ikusitakoaz gain. Entsaioen prozesua hain da luzea, Fernando oso eskuzabala delako, berak gidoia du, hori gida bat da, lerro bat da, baina horren gainean aldaketak egiten uzten digu, improvisatzen dugu, eta uzten digu eskua sartzen, eta une horretan erabateko askatasuna uzten digu proposamenak egiteko, ez bakarri guri, baita ere taldeara gainerako taldekidea ere bai, oso eskuzabala da. Baina beti dugu burua errodajean jarrita. Baina dena den, behin errodajera iritsita, hortxe bai, hor egin behar dugu zorrotz aurre ikusitakoa. Gero, une honetan, akzion esaten dutenean, ez da, askatasuna duzu. Ze plano sekuentzia egiten duzunean, aktore gisa, interprete gisa, askatasuna duzu egan egiteko. Eta gero bera dago erabakiak hartzeko, ez une horretan edo muntaketa egiteko garaian, baina prozesuan nire ustez film bat egiteko prozesu perfektua da nire ustez. Eta horri esker egin ditzake Fernandok egiten dituen filmak eta kontatu historiak kontatzen dituen moduan eta kontatzen dituen historia horiek. Fernandok partaide egin gintuen, filmeko partaide gidoiaren hasieratik duela zenbait urte gainera, eta ordutik, hainbat buelta eman dizkiogu, gure iritzia eman dugu, eta egia esan gauzak proposatzen dituzu. Baina Fernandok proposatzen dituen gauzen 90% gainerakoek proposatzen duguna, baina asko ere hobea izaten da, eta horregatik, lau gara baten aurka. Ni maite minuta nago film honekin, oso ona iruditu zait, eta nahiko nuke Fernandok gauza batetaz hitz egitea, hau da denboraren iragate horretaz, nola egiten ditu beraien protagonisten jolas hoiekin, nola Luis jabetzen den oso denbora gutxi geratzen zaiola Martarekin, lehen, esan dudanean prozesu bat kontatzen dudala eta elipsiak garrantzitsuak direla, importantea da denbora nola iragaten den kontatzea, nola narriatzen den Andresen gorputza, Marianen begirada ere oso garrantzitsua da jakiteko zer gertatzen ari zaion pertsonaiari barrutik, filmaren desafio bat, erronka bat zen, bi protagonistengan konzentratu behar dugu eta gu ingurunean geratu behar gara. Martak, hau da Marianen pertsonajeak ez dauka non heldu, ez dauka helduleku handirik, beraren mutilarekin daukan denbora edo bakarrik dagoen denbora bakarrik, ez dut buelta handirik eman nahi, baina zinemaren lehen gaia denbora da. Guk denbora lerro bat lantzen dugu muntaketan. Eta filma arte objektu bat da, bere ibilbidea hasten da eta amaitzen da argiak piztutzen direnean, ez da? Orduan, guk nahi genuen denbora hori guztia ordu bete edo 104 minutu hauetan bildu. Argia ere oso garrantzitsua da, arte zuzendariarena, Santiago Raka argazki zuzendariarena, oso elementu garrantzitsuak dira, eta detaile txikien bitartez saiatu gara, edo keinu txikien bitartez, begirada bat, atertzoko zerbait, horrela, denbora guztian ikusleari esan gabe zenba denbora pasa den, ikuslea jabetzea bai prozesu bat dela, denbora igaro dela, hori da saiatu garena egiten, ez dakit erantzun dizudan. Jakin mina ere badut, ez dut bilatu, baina nork egin du muntaketa? Miguel Dobladok egin du. Bestalde, galdetu nahi nien ekoizleei,
ez dakite, edozen film ekoizten ariko balira bezala esan dute segituan konturatu zirela merezi zuela hau ekoiztea. Nik uste dut oso ausartak izan zaretela eta nahiko nuke esatean nola izan den prozesua. Pentsatu dut bidea ez zela erraza izango. Ez, erraza ez da. Biok egiten dugu lana Espainiako industria txikiaren arloetan, hainbat arlotan, eta konturatzen gara, bueno, inongo filmik ez da erraza, batzuk errazagoa dira eta besteak zailagoak. Hemen bi elementu daude film honetan. Publikoari begira eta komertzialari begira, agente asko ez dira sartzen, ez du merezi haien ateetara jotzea, badakigulako etzaiela interesatuko. Baina badaude beste finantzaketa bideak alako zinemarentzat. Eta orduan eskala egokian egin behar duzu. Ez da, zure eskala jakin behar duzu zein den nora irits zaitezkeen. Orduan filma hau, film honek badu tamaina bat eramangarria, posible da egitea, eskura ditugun baliabideekin, Espainian eskura dauden baliabideekin. Nahiko genukuen diru gehiagorekin egin, eta agian dirua irabazi ere bai, ez da? Baina dana ez da aberatsa izatea mundu honetan. Hala ere, gure soldatak guk ordaindu ditugu, guk ere jaso ditugu. Baina ez da aberatsa egingo gaituen filma, hori argi dago. Ez egit horrek erantzun duen zure galdera. Guadalupek zerbait erantzi nahi duen ez dakit? Egunon, Fernandori nahi diot galdetu. Esan du oso pelikula erreala dela, egiazkoa, hain erreala. Zaila egiten zaigula ez aurkitzea olako prozesurik hurbiletik pasa ez duen pertsonarik. Pentsatu duzu pertsona horiek alako prozesuetatik pasa diren pertsonek nola sentitu daitezke, nola jaso dezaketen filma? Noski, pentsatu dut. Guztiok pentsatu dugu. So material sentikorra da, oso unibertsala baita ere, ze guztioi tokatzen zaizkigu alakoak. Eta pelikulan ezin da bilaketa hori ikusi, baina guk egin dugu dokumentazio lana, ni eleberri batetik abiatu naiz, eta hortik aurrera dokumentazio eta ikerketa prozesu bati ekin nion, eta nire denbora asko eskaini diot honi, pare bat urte bota ditut irakurtzen, medikuekin hitz egiten, alako prozesuetatik pasa diren pertsonekin hitz egiten, eta saiatu naiz zorrotza izaten, eta ez erortzen melodraman, beti saiatu naiz eusten, ez? Errespetua izaten, koherentzia izaten, pixka bat eusten emozioi ere bai. Baina zorionez, aurretik egin ditugun paseetan, etorri zaigu jendea hurbildu zaigu eta esan digu alako egoeratik edo antzeko egoera batetik igaro direla eta pentsatzen zutela agian zaila egingo zitzaiela filma ikustea eta gero ezetz. Nolabait islatuta ikusi zela eta horrek ere nolabait askatasuna eman ziola edo lasaitu ziola. Heridan ere, la herida filmean ere alako zerbait gertatzen zen, ez? Buruko gaixotasun bati buruzkoa zen, trastorno bat, nahasketa bat, eta arriskua badago gauza batean, horrelako gauza batean sartzea, baina gu ere nahi izan dugu beti zorrotzak izan, halako tratamenduak egitean, eta beti izan dugu buruan, ez gara ero-eroan, txoro-txoroan ibili. Kaixo, berriz, azkeneko eszenari buruz galdegin nahi nizuen, nik ikusi dudanean Leioaren eszena, pentsatu dut hor amaituko zela filma, baina gero, badago beste bat, pentsatzen dut badakidala zer esan nahi duen, eztabaida handia sortu du hemen kideen artean, uste dut baietz badakidala zer esan nahi duen, baina zure iritzia jakin nahi dut. Zergatik ez duzu Leioan bukatu? Bazuk nahi duzuna esan nahi du, sekuentzia irekia da. Digamos en esta línea que estaba hablando en relación a lo que preguntaba. Lehen esandako lerroan, ez, kontentzioa, euste hori, hortikan landuta dago. La herida pasaba un poco lo mismo. La heridan zerbait antzekoa gertatu zen, ez da? Jendeak... Erresagoa da pelikula kontatzea, ez da, spoilerrak egitea, ez? Kasu honetan, la herida filmaren kasuan, jendeak esaten zidan, pertsonaia hori auto horretan zer esan nahi du?
batzuentzat bukaera oso dramatikoa zen, pertsonaia erabat etxita zegoen, eta guk kontrakoa landu genuen, ez? Guretzat pertsonaia konturatzen da, negar egin dezake, eta ez dauka zertan bere burua moztu edo zauritu, ez da? Ez da izango amaiera zoriontsu bat, baina guretzat bai da argi pixka bat ikusteko unea, baina bakoitzak bere irakurketa egin dezake, eta hemen gauza bera. Ez dut hola irekita utzi nahi, baina tira, azkenean esan nahi dugu, bizitzak aurrera jarraitzen duela. Galdera gehiago badago? Hay que limpiar eso. Sí, tenemos allí. Bueno, otra vez, yo si hay tiempo y un poquito fuera de la película. Denbora balin badago, aprobetxatuko dut. Preguntaros porque tanto el director como los intérpretes principales estáis muy cercanos. Bai zuzendariak eta bai bi interpreteak film laburraren munduan oso sartuta egon zarete. Film laburra hainbat modutara ulertu daiteke, genero bezala, ikasteko metodo bezala. Nik uste dute historia emozionalak kontatzeko film laburra oso gauza interesgarria dela. Eta ni Paraísos Artificiales ikusten hurbildu nintzen mundu honetara, film laburren mundura. Zer eman dezake ez, film labur batek? Los perros de Pavlov izan daiteke, edo Las horas muertas, buruko film labur bat, ez da? Zuentzat nola ikusten duzu film laburra zinemaren industriaren barruan? Niretzat oso indarrean dagoen formatua da. Ez zait iruditzen film luzearen anaia txikia, daude film luzeak eta film laburrak. Kontakizunekin eta eleberriekin ez dugu desberdintasun hau egiten, ez da? Kortazarri ez ditugu esaten bere kontakizunak ez direla baliogarriak. Ni beti sentitu naiz eroso film laburrak egiten eta egingo nituzke. Egia esan La herida egin eta gero, Begoñarekin animazio labur bat zuzendu nuen, berarekin batera, oso laburra. Egia esan niri ez zait iruditzen. Bideak bakarrikan joateko bideak direnik, ez? Niretzako ez dago jauzirik laburretik luzera. Ez da ere muntaketatik zuzendaritzara. Nik jarraitzen du muntaketa lana egiten, eta filmak egiten, eta morir egin eta gero muntaketa lanetan aritu naiz beste film batekin. Nire ustez, bideak joan etorririko bideak dira. Hainbat gauza kontatu nahi dituzu eta agian film labur batek aukera hobea emango dizu, eta, bueno, niretzat film laburrak bere entitatea du, bere nortasuna du berez, nire ustez ez da ikasketa metodo bat, film onak daude, luzeak ala laburrak izan ez du inporta. Niri hainbat gidoi mota iristen zai, batzutan luzeak egiteko, besetan laburrak egiteko, baina berdin zait filmak dira biak ere. Nik film laburra askotan egin dut lana, eta zuzendarioetako askok luzerako jauzia egin dute, Fernando hoietako bat da, Guk tu amor errodatzen ezagutu genuen elkar duela 10 urte, eta ondoren jarraitu dugu elkarrekin lanean, eta berak film labur bat egiten badu, eta ez baldin bada animaziozkoa, eta aktoreak izan nahi badutu, guk pospozik egingo dugu, egia esan. Niretzat film laburrak film luzea bezain besteko garrantzia dauka. Eta badaude zuzendari oso onak ez dutenak luzerik egin inoiz, eta labur asko egin ditu, eta askotan ez ditu gaintzat hartzen. Film laburra hitz egiten ari zaretela aprobetxatzen, oso galdera polita iruditu zaiz, hemen Netflixez hitz egin dugu zinemalde honetan, digitalizazioaz, plataforma digitalez, nahiko nuke jakin zer iritzi duzun zuk, Fernando, plataformetatik datorren zinemaz. Egia esaten badizut, ez dut asko pentsatu gai honi buruz. Egia esan, Donostiako programazioari buruz ikusi nahi ditudan gauzen artean, naiz eta azkenean denborarik ez didan emango, La Peste ikusi nahi dut eta Vergüenza ikusi nahi dut. Eta plataformetatik datozen seriak dira.
Coveaga. Coveagaren filma ere ikusteko gogoa handia daukat. Sé que hay mucha polémica. Badakit polemika handia dagoela gai honen inguruan. No lo sé. Baina a mí lo que me preocupa es nire kezka da nola lan egin askatasunarekin, ez? Finantzaketa 100% bide batetik datorrenean askatasuna non geratzen da, ze sormenaren kontrola nola kudeatzen da kasu horretan. Baina nik uste dut kasu hauetan, apeatutako kasuetan askatasuna izan dutela erabat. Orduan ez dut sentitzen ulertzedunagatik eta ikusten dudanagatik, hemen lan egin dutenek inoiz ez dutela izan eskurik hor itotzen edo esaten gauzak horrela edo bestela izan behar dute. Ez dut uste askatasuna falta izan zaienik. Ez dakik Guadalupek nola ikusten duen. Nik sormenari begira izan ditudan esperientziak, seriak edo filmak finantzatu dituzten kateak ez dira interventzionistak izan, kontrakoa. Ordaindutako telebista kate ez ari naiz. Ez, kontrakoa. Askatasun handia eman dute, eta babes handia eman diete zuzendariei eta sortzaileei, eta uste dut alde horretatik ez dela arazorik egongo edo zalantzarik edo kezkarik. Horri begira. Guk Movistarreko serie batean lan egin dugu, La Zona, Sitgesen estrenatuko dena, eta Canal Plusek egindako beste batean ere bai, eta serie horiek desberdinak dira. Ez? Kate irekietan ematen dituzten sailekiko oso ezberdina dira, ez? Beste ikusentzule edo beste produktu moto bat bilatzen dutelako kate pribatuek. Eta horietako aktibo bat da egilearen garrantzia, ez horren beste xerrak edo ikusle kopuruak. Egileak garrantzia handia du. Eta beste alde batetik kontsumoa ere badago, noski. Baina kontsumoa beste euskarri batzuetan egiten da, beste leku batzuetan, baina hori ohitura aldaketarekin ere badago lotuta, ez da gizartearen kontsumo ohituren aldaketarekin. Ez dakit eztabaida honetan sartu nahi dudan zaila delako konplikatua da. Ez badago galdera gehiago. Amaitutzat emango dugu prentsaurreko hau, eskerrak eman nahi dizkiet Fernandori eta Mariani, Andresi ere bai, Guadalupe, Koldo, eskerrik asko hona etortzeagatik. Txalo.